Hasi da atzera zenbaketa, Carles Puigdemont presidenteak Generalitatean iragarriko baitu, ostiralean bertan, noiz egingo duten Katalunian erreferenduma, noiz egingo duten eta zein izango ote den galdera. Hori ostiralean izango da, larun batean bestalde, herritarren ituna aurkeztuko du gure esku dago ekimenak larun batean bertan, Bilboren bihotzean izango da hori gainera, eta Hamaika telebistaren bidez zuzenean izango duzue ikusteko aukera. Aurkezpena bakarrik ez, ekitaldi ikusgarria egitea baita asmoa. Hauek eta beste hainbat ekainak 7. du gaur, eguneko gai nagusiak laburbilduta, hasteko eta behin lerroburuetan. Carles Puigdemont presidenteak exekutiba osoa eta Junts pel Sí eta CUPeko diputatuak ditu deituta, ostiralerako, Oriol Junqueras ere bertan izango da, ekitaldi solemnea izango dela iragarri duten, erreferendumaren eguna eta galdera zein izango diren iragartzeko. Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusi bada, Arnaldo Otegik bere ekimenez utziko dio sortuko idazkari nagusi izateari, hala iragarri du gaur bi karguak bateraezinak direla iritzita. Gogoratzekoa, laster dela egitekoa, Euskal Herria Bilduren lehen kongresua, horren harira egindako agerraldia izan da gaurkoa. Eta bestalde, Zorrozako sute larriaren ondorenak beste hildako bat utzi digu mahai gainean, azken ordua baita, hildakoen aitona eta aita zena ospitalean larri ingresatuta zegoena, Gurutzeta ospitalean, tira, hau ere, hil egin dela, zendu egin dela, sute larrian jasandako zaurien ondorioz. Eta bestalde, erabateko jarraipena, Bilbon eta Pasaian, zamaketariek aurrera daramaten greba egun honetan, gaurkoa bigarrena izan da esan da bezala, eta gaurkoan ere, estibadorek kalera egin dute, besteak beste, patronalarekin, hanezko patronalarekin abiatutako elkarrizketak porrot egiten ari direla, eta horren aurrean protestan segiko dutela adierazteko. Atarian iragarri dizuegun moduan, dagoeneko jakina da, noiz iragarriko den Kataluniako erreferenduma izan ere, ostiral goizerako egina du hitzordua Carles Puigdemont, Generalitateko Kataluniako presidenteak. Ekitaldi solemnea iragarria baita, ostiralean goizeko 9:00 egingo dena, bertan besteak beste, exekutiba osoa izango du ondoan Puigdemont presidenteak, baina horrekin batera, Junts pel Sí eta CUPeko bertako diputatu guztiak izango ditu alboan. Tira, bertan zer iragarriko duen Puigdemont presidenteak, hitzordu zehatza, noiz egingo duten erreferenduma Katalunian, hori bakarrik ez, zein izango den herritarrek erantzuteko, bozkatzeko izango duten aukera, galdera bera hain zuzen ere. Carles Puigdemontek ostiral honetan iragarriko ditu Kataluniaren independentziaren inguruko herri galdeketaren data eta galdera. Hitzordua goizeko 9:30 izango da, Generalitateko jauregian eta bertan gobernuko kide guztiekin batera, Junts pel Síren talde parlamentarioko ordezkariak izango dira. Egunari dagokionez litekena da herri galdeketa urriaren batean edo 8an gauzatzea, eta galderaren edukiari dagokionez ERC eta CUPeko kideak eroso egongo liratezke errepublika kontzeptua bertan txertatu gero eta aldiz PDKtekoek nahiago lukete estatuaren inguruan hitz egitea. Gauzak horrela aldebakartasunaren bidea hartuta, igande honetan galdeketaren aldeko herri mugimenduak ekitaldia egingo dute Montjuiken eta bertan Pep Guardiolak manifestoa irakurriko du. Fronte Zabalaren filosofia hain zuzen ere, burujabetza prozesuen logikaren baitan koka genezake, zentzu horretan Euskal Herria Bildu koalizioaren eratze prozesuan aritzeko, besteak beste gaur Ezker Abertzaleko ordezkariek egindako agerraldia dugu hizpide, horren baitan Arnaldo Otegik betebeharreko funtzioa, kargua ere zen izan beharko litzateken, hori bakarrik ez, koalizioaren garapen horretan alderdiak desagertu ez, baina koalizioaren logika hori gainditzeko uneare badela nabarmendu du Arnaldo Otegik.
Bueno, jakin dezutenez, Euskal Herria Bilduk ni 10 egun barru proposatua izan du naiz, lehenengo kongresua eta Bilduko indarrak haren koordinatzaile proiektuan konpartitzeko jarriak apustua dituztela egiten du. adierazi du Hori Otegik, esan da, zentzu horretan bi esan du, ideia nagusi. alderdietan Lehenengo bat, ez dauden herritarrengana zabaldu nahi dutela, hori dela helburua. Tira, horren baitan, kongresurako hautagaitza ere aurrera atera ezkero, Ezker Abertzaleko ordezkaritzaren baitan ere aldaketak iragarri dituzte. ni proposatua izan du naiz, EH Bilduko koordinatzaile nagusi izateko proposatu dutenez, Arnaldo Otegik bere iniziatibaz utziko dio sortuko idazkari nagusi izateari. Argi utzi du EH Bildu osatzen duten 4 alderdien arteko adostasunez proposatu dutela koordinatzaile nagusi izateko eta karguen batera ezintasunagatik hausnarketa eskatu ziola sortuko Kontseilu Nazionalari. bueno, jakin dezutenez, ni proposatua izan du naiz, EH Bilduko koordinatzaile orokor izateko. Proposamen hori 4 alderdi politikoen adostasunez egin da, beren abalarekin eta baita ere sektore independienten abalarekin. Eta bere garaian argi eta garbi planteatu izan nuen gure Kontseilu Nazionalean nire ustez erreflexio bat egin behar zela horren inguruan. Emakume bat. Eusko Alkartasunako 2 ildoek asteburuko kongresuan adostutako testuari ere egin diote aipamena. Testu horretan Euskal Herria Bildu alderdien dinamikak errespetatuko dituen koalizio izatearen alde egin baitute EAkoek. Otegik ordea koalizio eredua agortuta dagoela iradoki du. Eta Kontseilu Nazional horretan nire kargua sorturen Kontseilu Nazionalen pean utzi nuen, zenetan nire ustez guk EH Bilduri ematen diogun garrantzia ikusita, balako erabaki bat tokatzen zen egitea, eta mahai gainean jartzea eta planteatzea, eta beraz. Miren Zabaleta sortuko bozeramaileak esan du ontzat jo dutela Otegiren irakurketa eta haren hautagaitza EH Bildurekiko apustu irmoaren erakusle dela. Hori esan da, 2 ideia nagusi. Lehenengo bat, iduritzen zaigula sortutik EH Bilduren aldeko apostu irmoa eta apostu estrategikoa azaltzen dugula Arnaldo Ezker Abertzalearen eta sorturen balio politiko handienetakoa dena nolabait EH Bildun kokatzeko apostua egiten, eta bigarrena, batera ezintasunaren ikuspegitik ere. Sortuko idazkari nagusi postuari dagokionez berriz, Otegi EH Bilduko koordinatzaile hautatuko balute, sortuk iraileko konferentzia politikoan izendatuko du Otegiren ordezkoa. Horretarako, Kontseilu Nazionaleko kide bat proposatuko dute eta hark militanteen onitzia jaso beharko du. Kataluniako prozesuan gakoa izan da, herritarren bultzada, tira Euskal Herrian ere, halaxe gertatzen ari da, gure esku dago ekimenak esate baterako, larun batean ekitaldi garrantzitsua du. Hiriburuetara jauzi egiteko herritarren itunaren aurkezpena baita larun bateko hitzordua. Zentzu horretan, Bilboko erdialdean egingo den ekitaldi ikusgarri horrekin batera, argazki horretan, Nafarroan laster hastekoak diren herri galdeketak ditugu izpide. Hain zuzen ere, erabakitze eskubidea ardatz hartu dugu, hasi berri dugun Nafarroa gaur debate saioan. Nafarroan gaur izeneko debatea burutu zen atzo erabakitzeko eskubidearen inguruan 11 telebistan. Joseba Konpain abokatua, Ane Ablanedo irakaslea, Zuta begilea eta Horreaga iritzi taldeko kolaboratzailea, Jon Ziriza, gure esku dagoko Nafarroako koordinatzailea eta Vicente Serrano Geroa Baiko kongresista ohia izan ziren gaieren inguruan ekarpen desberdinak egiten. Independentzia, buru jabetza eta herritarren parte hartzea izan ziren eztabaidaren enbor nagusiak, naiz eta gonbidatu bakoitzak ikuspegi desberdinak azaldu zituen. Baina elementu berriak erakarri behar ditugu eta elementu berri horiek izan behar dute horren bestean sozialak. Ertxiki loturik jendeak egun dituen arazo eta bizibaldintza materialekin. Eta horrekin nik uste dut erronka dela zabaltzea independentismoaren oinarri soziala. Euskara, kulturak, Euskal Herriak independentziari gabe ez du etorkizunik. Beraz, ez da aukera bat, ez da jarri behar bozketan aukera bat bezala, da behar bat herriak duena eta heldu behar diogu berandu baino lehen.
heldu dute, adostu dute hainbat kontu, komunian, eta orain erabakiko dute. Ez dakit zilegia, gutxienez, herritargoari begira zilegia da egin dutena, eta bezeri gabe, herriak hitz egin bezala. Eta Euskal Herriaren burujabetza eta dudarik gabe nik uste dut badagoela. Gaur egun, naiz eta burujabetzarik ez izan, praktikan badago eskubide hori masa kritiko nahikoa delako Euskal Herriaren burujabetza jabetu dena. Iluntzeko albistegiaren ondotik aritu ziren gonbidatuak beren ekarpenak egiten. Hemendik aintzina ere gaurkotasunarekin lotutako hainbat gai landuko dira Nafarroan gaur izeneko debatean. Euskal Herria Bildu koalizioaren lehenengo biltzarraren atarian gauden honetan hain zuzen ere, esatea libren gaiari heldu diogu analisia segidan. Harritu nago zerrendak izenek ez, ze gero denak dira Bilduren bultakoak, ezker abertzalekoak gehiengoan, baina hendik uste dut jolako gauzek lurraltasunari begira eta gizon emakumeen berdintasunari begira hankasartze bat dela. Bildu herritarren aliantza, Zapore herritarrak, Zapaia jo ez duen aukera bat bezala, eta are gehiago herri honetan batez ere PNV, PP eta PSOEren arteko tripartito hori gero eta argiagoa denean. Orduan, guzti hori nola kombinatzen duzun, alderdi berri bat, berritzailea, parte hartze, berritzaile bat, likido bat eskintzen dura, sartuta irtenekoa, eta alderdi klasiko batzukin, horietako batzukin, txaien inporta disolbitzea, bihar itzatuko alderdi bakarra. Beste batzukin edutenak alderdia konservatu, hori sartzea hori hortarako behar da oso koktelero ona, gero hortik atatzeko gauza bat, ondo egituratuta, identifikatuko duzuna, eta ondo ikusi duzuna. Uste lortu utela. Ingurumari honetan, Euskal Errepublika posible ote den eta posible izatekotan zeintzuk beharko luketen bere ildo estrategikoak. Tira, herriz herri ere badiralako esperientziak eta aste honetan bertan izan dugu horietako baten berri, Donostiako Antigua auzoan aurkeztu baitute zergatik ez ekimena. Donostiako Antigua auzoan zergatik ez izeneko taldea sortu dute Euskal Errepublikaren aldeko auzotarrak batu dira bertan eta auzoko arazoei erreparatuta pedagogia independentista egin nahi dute. Unai Apaolaza filosofia irakaslea da, zergatik ez plataformako kideetako bat. Haren arabera, independentismoa ulertzeko modu diferentea eskaini beharra dago. Orain arte, independentismoa elite politikoek ikuspegi nazionalistatik jorratu dutela uste du eta abstrakziotik gauza konkretuetara jotzeko garaia iritsi dela. Independentismoa transizio egora potente batean zegoen, gainera, pixka bat ere mundu mailan politikoa edo izate politiko ulertzeko moduak ere krisian zeudelako, baina batez ere bai hemen independentismo ulertzeko krisi sakon bat zegoelako, ezta? Eta refleksio hortatikan abiatuta ikusi genuen ere bai independentismo modu oso abstraktoan ulertzen zala, egiten ziren errebindikazioak, independentziaren aldekoak, jendea independentista moduan klasifikatzen zuen bere burua, baina etzan konkretura juten, ez? Eta hori nik uste dut importantea zala, azken finean gu jendea independentismoa gerturatu nahi baldin badegu, ikusi behar ditu ze arazo konkretu berak bere etxe ondoan edo bere burua, bere etxe ondoan ikusten dituen arazo horiek soluzionatzeko erreminta moduan, ez? Apaolazaren iritziz, alderdi politiko eta sindikatuek ezintasunak dituzte prozesu independentista abian jartzeko. Gainera, herritarrak egitura politikoak baino aurreratuago daudela iruditzen zaio, eta eurak independentismoa behetik gora eraikitzeko ambizioz elkartu dira. Kaleko jendea nolabait esatearren askoz ere aurreratuago zijoan egitura politikoetan zegoen jendea baino. Eskema berriak askoz errezago barneratu dituzte egitura politikoetan daudena baino. Eta refleksio hortatik abiatuz, pentsatu genuen, batez ere, hemen prozesu independentista bat martxan jartzen baldin bada, prozesu independentista batek aurrera egiten baldin badu, izango dela betik gora hasten baldin bada. Zergatik ez plataformaren bidez, Antiguako auzotarren arazoetan arreta jarriko dute, pedagogia independentista egiteko. 3 esparru identifikatu dituzte. Guk 3 esparru banatu ditugu, 3 esparru batez ere irakaskuntza, Antigua auzoan unibertsitate asko dago, institutuak daude, ikasle auzo bat bada, pixka bat. Gero, etxe bizitzaren kontua,
Antigoko auzotar asko ere Antigotik ateratzen ari dira, Etxebizare oso garestia dalako Antigon, leku guztietan, baina Antigon batez ere oso garestia da, eta gero osasuna, osasun gintzaren kontua. Horre badaukagu leku, herri eta auzo guztietan bezala anbulategi bat, eta bertan dauden langilek baldintza txarra dituzte, eta gero bertako erabiltzaileek, gu auzotarrok ere, nabaritu ditugu, murrizketak eta horrek ekarri dituen ondoriak, gai horiek hartu, ikustarazi, eta lehen esan bezala, pedagogia independentistaren bitartez, gaur egun Espainian ezinezkoa den hori, pabiskat iradoki edo ikustarazi Euskal Errepublikatean posible dela, eta gainera hori konpontzeko baldintza dela, ez? Herritarrek egarria badutela iritzita, apaolazak gonbita egin die gainerako auzo eta herriei Euskal Errepublikaren aldeko tokiko dinamikak sortzeko. Nik uste badagola nahi bat. Badago nahi bat, pixka bat, inpas egoera batean gaudelen, aipatu dudan batez ere oraindikan elite politiko eskema zarrekin pentsatzen ari dalako prozesu independentista bat, egonda inpas egoera bat, ezintasun sensazio bat, eta horrelako ekimenen egarria badago hemen Euskal Herrian. Eta bai, gu sortu gera, gonbidatzen ditugu beste herri eta auzotan beraiek ere antolatu daitezen, eta igual etorkizun batean denon artean koordinatuz zerbait handiagoa eta indartsuagoa sortzeko, ez? Eta zentzu horretan, zergatik ez ekimenaren albiste alde batera utzita, portuetara joko dugu izan ere Donostia eta Pasaian erabateko jarraipena izan du gaurko bigarren greba egunak. Zamaketariak grebara joanak baitira, besteak beste, Anesko patronalarekin abiatutako negoziazioek porrot egin dutelako, bigarren egunez beraz, erabateko jarraipena zamaketariena. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiaren epai baten ondorioz, zamaketa lanak liberalizatu ditu Espainiako gobernuak. Sistema berriarekin, zamaketa enpresa bakoitzak bere zerbitzuak eskainiko ditu eta horiek kontratatu beharko dituzte itsasontzia kargatu eta deskargatzeko. Esaten dute portuz portu egin nahi dutela irakurketa bat, ikerketa bat ia zenbat langile behar dituzten eta horren arabera emango dutela erantzun bat sindikatuei. Egoera hori ikusita, aste honetarako deituta zeuden lanuzteak aurrera eroan genituen. Errege dekretua dino zehatz-mehatz, gaur egun kontratu indefinidoak ditugu langileak eta SAGEP barruan gauden langileak, ETT moduan lan egitera eroaten gaitu, ez? Orduan horrek suposatzen duen guztiarekin, prekarietatea, desregularizazioa, azken finean honen helburua da sektore bat produktiboa dena, enpresentzako produktiboa dena eta langileek baldintza onak daukan sektore bat guztiz desregulatzea. Erabatekoa izaten ari da zamaketarien greba. Asteongo 3 deialdietan, ordu bakoitietan lanuzteak egiten ari dira langileak. Ekain hasieran, Anesko patronalak izan zuen jarrera aldaketaren ondorioz deitu dituzte mobilizazioak. Iragan maiatzaren 22an, enpleguaren mantenimenduaren inguruko konpromisora heldu ziren sindikatuak eta patronala. Ekain hasieran ordea, enpresariek atzera egin zuten. Sektoreko langile guztien lanpostua bermatzea ezinezkoa zela esanez. Astelenean 100%, gaur asteazkena ere 100%, hemen gure portuan eta beste portuetan sindikalizazioa ia 100%koa da, eta langile guztiak paroak jarraitzen ari dira, ordu bakoitietan. Akordiorik lortu ezean, lanuzterako deialdi gehiago egongo direla iragarri dute sindikatuek. Datorren asteko asteazken eta ostegunerako 58 ordukoa, eta astei barru 3 egunez ordu bakoitietan. Eta administrazioan bestalde, euskararen erabilerak oraindik ere normaltasun gutxi duela frogatu dute, beste urte batez behatokiak aurkezutako txostenak dioten datuen arabera. Izan ere, inoiz baino kexa gehiago jaso ditu behatokiak administrazioan euskarak duen trataera dela eta. Eskakizuna, agerikoa eta argia izan da gainera, horri lotutakoa, besteak beste, zerbitzuetan lanean dihardutenek euskararen jakintza izatea.
Zerbitzu publikoan euskara sustatzeko kontratazio baldintzak aldatu behar direla deritzo hizkuntza eskubideen behatokiak. Hala zehaztu du argitaratu duen aurtengo txostenean eta egoera aprobetxatuz hartu behar dira neurriak. Izan ere, datozen urteetan, belaunaldi berriak sartuko dira zerbitzu publikora, asko baitira erretiroa hartuko duten beharginak. Arlo guztietan daude gabeziak, osasungintza esaterako kexa gehien dituen esparrua da. Herrialde bakoitzean hizkuntza eskubideen bermea ezberdina den arren, Euskal Autonomia Erkidegoan ere ez dira betetzen oinarrizko eskakizunak. Beraren osasuna gai sensiblea da nor bakoitzaren dako ba. Eta orduan joaten denean konsulta batera eta ezin duenean bere sentipenen eta bere minaren adierazpena berak sentitzen duen hizkuntzan eta adierazi nahi duen hizkuntzan, hor zerbitzuaren beraren kalitateak haustura bat du, ezta? Ez gara beharra dainako kalitatearekin zerbitzua ematen ari herritar horri. Eskubideak badituzte, falta dena da eskubide horiek aitortzea. Inoiz baino kexa gehiago jaso dituzte aurten. Dena den ez die zenbakiei bere biziko garrantziarik eman nahi, baizik eta kexa bakoitzaren atzean dagoen bizipenari. Eskubide urraketa batek gainera, gizarte guztiari eragiten diola nabarmendu du. Datuen azterketa egiterakoan esaten duguna da, horiek ez direla importanteak. Importantea dela, zenbaki horietako bakoitzaren atzean, herritarrek izan duten bizipena, ezta? Eta herritar batek esaten balin badigu, nortasun agiria ezin dela euskaraz izan, poltsikoan, eta hori salatzen duen kexa bakarra baldin badago, nahikoa da hortik esateko eta ondorioztatzeko egoera horrek herritar guztiei eragiten diola. Orduan, kexa bakar bat egon daiteke, baina kexa horren atzean urraketa egoera oso bat islatzen da, ezta? Orduan, zenbakiak pixka bat guk relatibizatu egiten ditugu eta egiten dugun azterketa zuzen ere hori da. Kopuruak kopuru dira, baina horietako bakoitzaren atzean pertsonen bizipenak daude. Eta horietako bakoitzak erakusten du euskaraz bizitzeko, bere lurraldeko hizkuntzan bizitzeko herritarrak dauzkan oztopoak edo zailtasunak. Haren ustean, herritarrak ahalik eta gehien saiatzen dira eguneroko bizitza euskaraz egiten. Erantzunkizun eta indar berbera eskatu dio behatokiak administrazioari. Nahi dut gauza bat azpimarratu. Eta da, egoera honetan testu ingurua euskaldunok edo euskaraz bizi nahi dugunok testu inguru honetan mugitzen balin bagara ere gaur egun herritarrak ahalegina egiten du. Egoera horiek konpontzeko, ezta? Herritarrek egiten duten ahalegina emaitzak ematen dituela, lortzen dela gauzak aldatzea. Aldaketa ez da egun batetik bestera etorriko, aldaketa orokorra. Aldaketa txiki horiek guztiak ekarriko dute aldaketa orokorra. Eta hor, nire iruditzen zait, eskertzekoa dela eta goraipatzekoa dela herritarrek egiten duten ahalegina eta ahalegin horren ondorioz lortzen diren aldaketak. Aipatu ditugun giza eskubide horien garantizatzailea norabai ere edo bermatzailea administrazioak dira. Eta esan dugun moduan, hizkuntza eskubideak, nabalin baduzu, giza eskubideen dimentsio linguistikoa dira, ezta? Eta horiek bermatzeko ardura administrazioarena da. Beraz, hori egiten ez balin badu, administrazioa bera da, herritarrak babesgabe uzten dituena. Hizkuntza eskubideak hizpide, segidan berriz elikadura burujabetza, datorren larun batean, Durangon egingo den ekimen baten harira, bertokoa du izena. Durangon gaude, Zabalarra eskolan, zergaitik, bertoko egitasmoaren berri izan nahi dugulako. Bertokoa eta sasoikoa. Ekainaren 10ean Abadiñon jaia ospatuko da. Bertokoak sortu zan orain dela ikasturte bi, guraso talde bat keskaturik janaria, gure jantokietan zerbitzen den janariarekin arduraturik, ezta? Keska hori pixka bat gurasoen artien tartekatzen gendun, eta elkartu ginen eta idatzi gendun manifesto bat 3-4 puntu oinarritzat hartuz. Administraziotik mugitzen da diru pila bat
mugitzen da lan pilo bat gestionatzen milaka menu egunara Euskal Herri guztian zehar. Enpresa katerina daude, milaka monitorek egiten dute lana, baina gogotsu. Eta gero, umeak joaten dira jantokira, jesarten dira maila aurrean, eta ateraten jaki platera oso kalitate bajuko janaria. Nola daiteke hau ez? Uste dugu produktuaren jatorria oso garrantzitsua dela. Badaukagu inguru bat, daukagu nekazaritza, daukagu abeltzaintza, daukagu kosta daukagu hemen. Orduan guk aldarrikatzen duguna da, sasoian sasoiko produktuak erabili ahal izatea gure jantokietan. Ez bakarrik elikatzeko leku bat izatea, baizik eta elikagaiarekin eta elikatzearekin hezkuntza toki bat izatea. Bada hortu txiki bat, baina nahiko da ikusi ahal izateko noiz zer erei eta landatu egiten da. Eta holan umeak ikusten dute, sasoi honetan patata daudela, muestra bat da azken finen umeentzako, ez? Ikustea, lurretik hasten direla hainbat eta hainbat elikagai. Ikasturte bi hauetako fasea pixka bat sarratzeko, antolatu dugu datorren ekainaren 10ean Abadiñon holako familia giroko jai bat. Goizeko 11etan hasiko da, arratsaldeko 8 arte, dagoeneko 300 pertsona ditugu bazkaltzen joateko, marmitako egongo da, apruet txosna egongo da ekipauta gure inguruko produktuekin. Gero arratzaldean egongo da perritxita porrotx, egongo direz puzgarriak, egongo direz umeendako tailerrez berdinak. Nik zate goten moduen egingo duguna da altaboza epini eta volumena egon. Gure eskakizunak aldanik eta leku gehienetan entzunak izatea, ez? Eta baten batek aintzako tartzen bagaitu hurbiltzea deko. Hori larun batean izango da Durangon, bestalde, tira, jargaitezen uztailaren bukaerari begira, Atortxu Rokek 20. edizioa baitu aurtengoa, edizio berezia, baita besteari dagokionean ere izan ere, 10. Atortxu Rokerako egindako kristal kolpatuak abestiak, bestelako itxura eta doinua dakar Katalunia aldetik gainera. 20. Atortxu Roken, Mafalda taldearen kristal kolpatuak entzungo baitugu zuzenean. Atortxuren 20. edizioni begira, tira esan dizuegu 10. ediziorako intzuen Gobernoz taldeak kristal kolpatua kantua, edizioa iristearekin bat, lan honen bertsio propioa datorkigu herrialde katalanetatik. Mafalda Valentziako taldeak zabaldu berri du, euren ekarpena egiteko nahiara izan dutela, eta eskerronez gainera. Eskaintza berezi ere egin dute, abestia edatzearekin bat, Euskal Herriko errepresaliatuei baita euren senidei ere zeharka zigorra sufritzen ari baitira, euren bizia jokoan jarriz, errepidean honek dakarren gastu ekonomikoa erantzita gainera. Esan da bezala, kristal kolpatuak abestia eraberriturta dakarrela, 20. Atortxu Rokek. Gaurkoz agur esango dizuegu, badakizue baina egunero hemen izango dituzula iluntzero gurean gaur albistegi nagusian eta nahi eran badakizuen on 11.eu zen. Gabon pasa!